Kaixo, ongi etorria, maila ertaineko problemak egingo ditugu. 11. Mariak 4, 5, 8, 10 eta 13 zenbakiak nolabaiteko ordenan idatzi ditu. Lehenengo biak idatzi ondoren batez bestekoa egin du, eta zenbaki oso bat ateratzen da. Gauza bera gertatzen da lehenengo 3 zenbakiak idatzi ondoren. Eta lehenengo 4ak idatzi ondoren ere, bataz bestekoa zenbaki oso bat da. Zein da idatzi duen 5. zenbakia? Horrek esan nahi du. Ni baldin baitut hemen 5 zenbakiak, lehenengo hauek, bi hauek, bataz bestekoa oso ateratzeko, ze izan behar du? Biren multiploa, zati bi egin ahal izateko. Horan, hau izango dira, biren multiploak. Eta lehenengo 3ak atatzeko zenbaki oso bat izan behar du 3ren multiploak. Eta 4enak 4ren multiploak. Joango gea zuzenean honen bila. Batuko ditugu guztiak eta ikusiko dugu zenbat ateratzen den. Horan, gu batutzen badugu 4, 5, 8, 10 eta 13, ateratzen zegu 40. 40 4ren multiploa da. Orduan, zer kendu daiteke? 4 kendu daiteke? 40, ken 4, 36. Orduan, 4 izan daiteke azkena. 5, ez, ze horra izango izateko 35. Ezin da izan. 8, bai, 32, 4ren multiploa delako. 10, ez, 13, ez. Orduan, derrigorrez, azkena da. Edo 4, edo 8. Ez dakigu, bitako zein den. Ondorioz, hasi barko dugu hemendik, ezta? Hasi gaitezke adibidez honekin. Nola lortu daiteke 3ren multiploa 3 zenbakikin. Kombinazioak egin behar ditugu eta atea behar zaigu 18, 21, 24, 27, horietako bat, ezta? Eta badako aukera bat, 27 lortu daiteke. Batutze baitugu 10 eta 13 eta gero 4. Hauekin, 13, 10 eta 4, 27. Ze zenbaki jarriko ditugu hemen? Jarri beharko ditugu bikoitiak. Bakoitiak jartzen badugu bikoitiakin, hemen ez litzatekelako izango biren multiploa. Orduan jarriko ditugu 4 eta 10 nahi dugun ordenean. Adibidez horrela. 4 eta 10 alderantziz ere jarri daiteke. Gero jartzen dugu 13. Orduan, batuta ematen du bataz bestekoak 7, beraz ondo goaz. Bataz bestekoa ematen du 9, esan dugu azkena izan behar dela 4 edo 8, 4 hemen jarri dugu, kentzen dugu, hemen 8 da, eta gelditzen zaigun hemen izango litzateke 5. Ondorioz, 5. zenbakia izango litzateke 8. C. 12. Triangelu aldekide bat, lauki zuzen bat eta karratu bat ditugu. Hau da, triangelu aldekidea, lauki zuzena eta karratua. Poligono horietako bakoitzaren perimetroa 24 zentimetrokoa da. Honek ditu 24 zentimetro, honek ere bai eta honek ere bai. Horiekin 9 aldeko poligono berri bat osatuko dugu. Irudian agertzen den bezala. 9 ditu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bai, 9 ditu. Zein da 9 aldeko poligono horren perimetroa? Orduan jakin behar dugu alde guztien batura zenbat den. Hau egiteko nik uste dut errexena izango litzatekela hemen ikastea. Aldekidea da. Horrek esan nahi du 3 aldeak luzera berdinekoa direla. Eta guztira 24 baldin bada, 24 zati 3, 8. Horren hau da 8, hau da 8. Eta hau da 8 baita ere noski, eta hau da 8. Guztia. Honek neurtzen du baita ere 24. Horren 8 eta 8, 16. 24 faltaria beste 8. Horren hemen izango dira 4 eta 4. Eta hemen dira 24, baina 4 zatitan. Orduan da 6, 6, 6, aukenduko dut. Izango da, hemendik honea 6. Bakigu guztia dela 8. Horren, hau zen bada. 8 kendu 6, diala 2, eta 2 zatitan egin behar du. Horren, bakoitza da 1 eta 1. Orduan, perimetroa izango litzateke
alde guztien batura, baina kanpokoa, noski. Hau ez du batu behar, barrukoak ez. Horren inbarako dugu. 8 gehi 8, gehi lau, gehi 1, eta gero 6 hiru aldiz, gehi 18. Batuketa izango zateke 54 zentimetro. Aukeratu beharko nuke B. 13. Batetik 12rako zenbakietatik 4 ezabatu zituen matematikako irakasleak. Beste 8ak oktogono baten ertzetan jarri zituen. Ondoz-ondoko zenbaki bikote bakoitzaren batura 3-ren multiploa izan zedin. Zein zenbaki ezabatu zituen irakasleak? Horrek ze esan nahi du? Hemen jartzen du A gehi B 3-ren multiploa. Ondoz-ondoan daudenak batutzen baditugu, izan behar dutela 3-ren multiploak. Horan jakin beharko dugu nola hasi erabakitzen zeintzu diren kendu direnak. Nola 3-ren multiploa diren, goazen jartzea 3-ren multiploak. 3, 6, 9, 12. Zer gertatzen hauekin? Nik jartzen badut adibidez oktogono batean, 3, hemen zer jarri behar dut? 3-ren beste multiplo bat, izateko 3-ren multiploa, 6. Eta hurrengoa, adibidez, 9, hurrengoa 12, eta ez ditut gehiago. Multiploakin batu behar dira, izateko multiploa. Orduan, segurazki 4 hauek kendu beharko dira. Goazen ikustea bestekin lortu dezakegun. Adibidez, 1, jartzen dut hemen 1. Hurrengoa zer da? 2, 1 gehi 2, 3. 3-ren multiploa. Hurrengoa zein da? 3 kentzen badut, 4. 2 gehi 4, 6. 3-ren multiploa. Hurrengoa 5. 5 gehi 4, 9. 3-ren multiploa. Hurrengoa 6 kendua dago, 7. 7 gehi 5, 12. 3-ren multiploa. 8 gehi 7, 15. 3-ren multiploa. 9 kendu dugu. 10. 10 gehi 8, 18. 3-ren multiploa. 11. 10 gehi 11, 21, 3-ren multiploa, eta 11 gehi 1, 12, 3-ren multiploa. Orduan, kendu behar dira, derrigorrez, 3-ren multiploa dianak. C. 14. Nuriak gustuko duen pertsonaia baten bildumako 12 liburuak erosi nahi zituen, baina guztiak erosi ahal izateko 20 euro falta zitzaizkiola konturatu da. Joan den liburu dendan ordea, 10 liburu bakarrik dituenez, 10 euro soberan gelditu zaizkio. Zein da bildumako liburu bakoitzaren prezioa? Modu desberdina daude egiteko, nik bi egingo ditut. Bat izan daiteke adibidez, liburuaren prezioari isa jartzea. Orduan, gu ditugu 12 liburu, beraz, 12 aldiz isa, edo 12 isa, eta falta zaizkio 20 euro. Hola jartzen dugu. Eta hori, zerren berdina da? Izango litzateke 10 liburu erostea, eta gaina 10 euro gehiago. Horan, hemen zer egingo genuke? Adibidez, ekuazio bat denez, kendu bi ataletan 10 isa. Horan, kentzen badut 10 isa, eta hemen 10 isa, bietan kentzen badut, ze gelditzen zait? Hemen 2 isa, keno gehi, eta hemen joaten dira bi hauek, eta gelditzen 10. Hurrengoa, egingo nuke, batuko ditut 20 eta 20, ezta? Eta gehituko zait hemen 2 isa bakarrik, hau joan egiten diralako, oraingo genuke, ezta? Eta hemen 30. Beraz, bakoitzak balio ditu 15 euro. Hoi da egiteko modu bat, eta beste izango litzateke. 12 erosita, 20 falta zaizkigu. 10 erosita, 10 soberan. Orduan, 2 liburu, zenba da? 30 euro. Orduan, bakoitza da 15 euro. C izango litzateke erantzun zuzena. 15. Saulek 5 piezetako bat
zenbakiak dituen karratuaren gainean jarri nahi du. Orduan, hauetako bat jarri nahi du hemen. Karratu txikiak ezin hobeto gain jartzeko moduan. Orduan, jarri behar da, bat bestean gainean, baina ez okertuta eta horrela, noski. Enkajatuta. Pieza biratu dezake. Hala, mugitu dezake horrela. Baina ez buelta eman. Orduan, honi ezin dugu buelta oso eman. Zein pieza erabili beharko luke estalita geratu diren zenbakien batura handiena lortu nahi badu. Orduan, jarri beharko dugu hautako bat nahi dugun forman, eta ean nola lort daiteken emaitzarik handiena. Hortarako, ikusi behar dugu zein dian zenbaki handienak. Hemen daude, ezta? 9, 6, 8, 7 eta 5. Forma hau duena. Horra izango izateke horrela. Horrela dugu, gero horrela. Forma hau izango izateke egokiena. Bai ez dugu horrelakorik. Eri buelta ematen badiogu, hau izango litzateke. Bai esan dugu, ezin dugula buelta eman. Orduan, hau da onena, guazen ikustea, bigarren onena zein den. Bigarren onena izango litzateke, horrela, 8, 7, eta aukeratu beharrean 5, aukeratzea 4. Badago horrelakorik, bai, hau mugitzen badugu, izango genuke aukerarik egokiena. Horrela. Batuko bagenu, izango lirateke 34, ezta? Beraz, erantzun zuzena D da. Horrela amaituko genituzke lehenengo 5 problema ertainak. Ondo izan, eta beste bat arte. Agur!